Kaixo? Kaixo, gaur Frantzian nago, gaurkoan elkarrizketa bat egitea zuertau da Oñatiko mutil batekin Alex izenekoa. Hemen dago, etorri. 7 urte. Zenbat urterekin etorri zinen Frantziara? Bueno, ni 7 urterekin etorri nintzen Frantziara Euskal Herritik. Zer egin zaizun zaien... Zer egin zaizun zaien hasieran? Bueno, hasieran hizkuntza egin zitzaidan zaien eta hemengo pertsonak ere bai, batez ere. Zer gustatzen zaizu gehien Frantziatik? Bueno, batez ere janagia, pertsonak, kultura, bueno, eta gehiago ez? Euskal Herrira bueltatzea gustatuko litzaizuke? Bai, batez ere familiarengatik, lagunengatik eta Euskal Herriko kulturagatik. Eskerrik asko, Alex. Plazer bat izan da. Kaixo lagunok, gaurkoan Frantziatik estatu betuetara etorri naiz konkretuki Boizera, gure lagun Oñati Argariren gana. Hemen dago. Kaixo. Zenbat urterekin etorri zinen estatu betuetara? 20 urteekin etorri nintzen. Zer egin zaizu zaien hasieran? Bueno, ingelesa ikastea, kulturan gehiago barneratzea eta jendea ezagutzea. Zer gustatzen zaizu gehien estatu batuetatik? Kaleak, lagunekin ibiltzea eta gauza berriak ezagutzea, janaria adibidez eta beste gauzatu. Gustatuko litzaizuke Oñatira bueltatzea eta zergatik? Bai, azkenian familia, lagunak eta, bueno, nire infantzeko gauzak berriz ikustea eta esperientziak bai berriz bizitzea. Bale, eskerrik asko gari. Berdin. Lekin Josu. Kaixo lagunok, gaurkoan Boizetik Buenos Airesera etorri gara gure laguna Lier ezagutzera. Etorri Lier. Zenbat urterekin etorri zinen Buenos Airesera? 12 urterekin etorri nintzen, boludo. Zer egin zaizun zaien hasieran? Lagunak egitea, hizkuntza barria ikastea eta nire baserria Argentinan ez eukitzea. Gustatuko litzaizuke Euskal Herria bueltatzea? Bai, nire familia, lagunak eta baserrian lan egiteko ikaragarriko nago. Bueno, eskerrik asko Lier. Placer bat. Hau izan da dena, espero gustatzea eta agur.